Gizakian bizitza badirudi asko konplikatu dela, edo guk konplikatu dugula. Inkontzientikin harremanetan jartzin onurak aipatu dut. Zenbatetan eukitugu zalantzak, informazio iturri bat irakurri, badirudi guain eskubialdea jotia dela interesgarrena, alako onurak txulako, alako bentajak, alako ja. Eta gero etzen hola. Beste informazio iturri bat irakurri momentu berin, badirudi hobedela ezkerraldea ikia, alako onurak txulako, alako bentajak txulako, eta denborakin ikusi zen ez dara. Hoi izango litzake arrazoiakin jokatzia, gure euneko 5, euneko 8, euneko 10 maksimukin, edo euneko 2, Harvardeko ikerkuntzak dioten arabera. Hemen planteatzen dena ez da hoi, planteatzen dena da inkontzientikin bizitzia. Inkontzientiai kasointa, nola? Inkontzientia erabat orainen do. Ez do iragana, ez do etorkizuna, erabat oraina do. Emozio trabatun liburua, El Código de la Emoción, Bradley Nelsonena irakurri zula suposatzut, eta ez bazu irakurri, galditu bideua, eta irakurri. Bien. Behin irakurri ondoren, praktikatu zula suposatzut, eta ja dauneko eguneroa izala galdezka, gaur eskatu nezaken emozio trabatu badakat, pentsatzut zure buruakin lan duzula, zure ingurukukin lan duzula, seme-alabakin, bikotekin, lankidekin, lagunakin, tabar, eta ja konturatu zala, uan mentea sartzen einaz, uan bea mentea sartzen eida, hoi denaz konturatu zala. Aipatuko izut nik nola hartzetuten erabakiak. Zehozen zalantza baldin badakat, adibide bagarkot, informazioa bilatu zen ezake sarian edo profesionalai galdetu, bai, zuk nahizu nahintzen ezake, eudena kanpondo. Eta errespeto guziagin kanpoko inork ez daki zuri zer dagokizun uan. Suposatu dezakete, aholkatu dezakete, eta bideratu dezakete. Bino, zuza benetan zuregan eragiten duen, eta hortako dakazu euneko 80ko plazebua batetik. Bestetikan zu honea esperimentatzea, etorri zahetza, etorri beste batzuk zure bizitza moldatzea. Zein da proposamena orduan. Adibeda jarkut. Behin esantoko guziakin ondoren, Bradley Nelsonen liburu irakurri eta praktikatuta ikusi zu noiz zauden garbi, noiz funtzionatzen zuen benetan inkontzientetik burua sartu gabe, ohartuta alegia, ja praktikatu zu, mordoxka, hau da biria. Suposatzagun, hau bakuna badela. Adibidea iturri zait. Bakuna hau, uan hartzia, netzat interesgarria da. Jarri zutik, eta erantzuna aurrea baldin bada, eta zure erantzun baiezkuk aurreka badia, bakizu zein. Erantzuna atzeka bada, eta zure baiezko erantzunak atzeka bada, bakizu zein. Erantzuna atzeka bada, eta zure baiezkuk aurreka badia, bakizu zein. Eta erantzuna aurreka bada, eta zure baiezkuk atzeka badia, baitare bakizu zein. Bino, zure bizitza, zure erabakia. Eta honei aurre ingo jonik ez do, ze hau zure inkontzientin zure euneko 98, euneko 98, euneko 90, nola hainbeste ikerkuntza daude, hau dena bota itautela. Benetan bakitzen bateko, bino. Ikerkuntzako idiote ez, mundu zientifikoko idio. Euneko 90, euneko 95, euneko 98. Bale? Hortziko, denak aipatuta. Bino inkontzientia denak bat gai. Zure inkontzientera sarbidea dakazunin denan inkontzientea dakazu sarbidea, Zure bizitza, zure erabakia. Ia zeiten zuen zure bizitzakin. Ia arro eoten zan zutaz. Eta arro eoteko eman berreko pausuk ematen jozun.